Kaixo artista, hemen txegaude 18. igarkizunarekin. Zelandora mazue, zenbat asmatu dituzue orain arte. Beraz, hemen txe barazki bat daukagu, zelaietan topatzen dugunetako bat. Zein da? Gizon txiki, txapela haundi, jaun bat hanka baten gainean, eta txapela haundi bat buruan, eta gehienetan, zuaitzen inguruan, zein da? Pausatu bideoa, nahi baduzu gehiago pentsatu. Gizon txiki, txapela haundi, jaun bat hanka baten gainean, eta txapela haundi bat buruan, eta gehienetan zuaitzen inguruan, zein da? Perretxikoa, asmatu duzu, Zigur nago baietz, behitu zepolita perretxikoa, bere kolorearekin. Bestela, urrengoan bai, beste bat arte.